Kaixo guztioi, eta ongi etorri Tumatxek garatutako Adobe Premiere Pro ikastaroaren 3. atalera. Oraingoan, programara jauzi egingo dugu bete-betean. Bideo antolaketa simple baina eraginkor bat ikasiko dugu, eta ulertuko dugu nola funtzionatzen duen Adobe Premiere Proren menu sistemak. Goazen! Programa zabaltzean, agertuko zaigun leihoa proiektua sortzea izango da. Proiektu berri bat sortu nahi badugu, proiektu berria hautatuko dugu. Eta lehendik dagoen proiektu bat ireki nahi badugu, proiektu ireki botoian klik egingo dugu. Programa irekitzen dugun lehen aldia denez, proiektu berria hautatuko dugu. Atal honetan, proiektuaren izenburua sartuko dugu. Nire kasuan, Premiere Pro ikastaroaren lehen atala deituko diot. Eta non proiektua gorde nahi dugun aukeratuko dugu. Oso garrantzitsua da lana ondo antolatzea bideoak editatzeko. Renderizatutako fitxategiak, proiektuak eta grabazio fitxategiak karpeta berean egotea saihestu behar dugu. Horregatik, hainbeste denboran hain ondo funtzionatu ditan antolaketak teknika honi jarraitzea gomendatzen dizuet. Arakatu botoian klik egingo dugu, eta karpeta bat sortuko dugu YouTuber ibilbidean zehar editatuko ditugun proiektu guztiak gordetzeko. Nik nire YouTube kanalerako bideoak deitu diot. Orain karpeta bat sortuko dugu YouTubera igo nahi dugun bideo bakoitzeko. Ondoren karpeta horretan beste 3 karpeta berri sortuko ditugu izen hauekin. Baliabideak, proiektua eta renderizatua. Baliabideak karpetan gordeko ditugu bideoak editatzeko behar ditugun fitxategi guztiak. Hauek izan daitezke, gure blog edo gameplayaren grabazio artxiboa, erabiliko dugun musika, bideoan erakutsi nahi dugun edozein argazki edo irudi, eta abar. Renderizatua karpetan YouTubera igo nahi dugun azken fitxategia gordeko dugu. Eta azkenik proiektua karpetan Premiere Pro proiektua gordeko dugu. Beraz, hor klikatu behar dugu. Aukeratu karpeta klikatu eta gero onartu. Gogoratu, bideo berri bat editatu nahi duzuen bakoitzean, prozesu hau jarraitu behar duzue. Ondo da, Premiere Proren barruan gaude. Baliteke interfazeak ikara pixka sortzea. Baina egia esan, oso erraz ulertzen da. Goiko menuei erreparatu behar diegu. Lehenengoarekin hasiko gara, ikasketa izenekoa. Ez dugu menu hau erabiliko. Izan ere, ikasteko tumatxa dago. Urrengo menua muntaia edo ensamblajea da. Eta bideo bat moztu eta muntatzeko erabiltzen da. Egia esan, nire karrera osoan ez dut inoiz erabili editatzeko. Gauza bera egin daiteke urrengo menuetan. Ondoren edizio menua dugu. Hau da gehien erabiliko dugun menua. Edizio lan gehien egiteko eta grabatutako artxiboa YouTubera igoko dugun azken artxibo bihurtzeko erabiliko dugu. Ondoren kolore menua dugu. Color grading egiteko erabiltzen dena. Menu hau aukerakoa da. Eskuinean efektuak ditugu. Eta efektuak gehitzeko erabiltzen da. Nik ez dut erabiltzen. Gauza bera egin baitaiteke edizio menuan. Urrengo menua audio izena du. Eta noizean behin audio editatzeko erabiliko dugu. Azkenik, grafikoak menua dugu. Eta Essential Graphics gehitzeko erabiliko dugu. Baina agian, zuetako asko ari zarete pentsatzen. Zer da fast editing? Menu pertsonalizatu bat da. Nik sortua edizio prozesua azkartzeko. Eta hain zuzen ere, horretaz hitz egingo dugu urrengo atalean. Proxyak nola sortu eta menu horiek nola optimizatu baita ere ikasiko dugu. Agur bero bat, eta urrengo atalean ikusiko dugu elkar.